Kaixo, ikustitzagun asteko adierazle ekonomiko garrantzitsuenak. Hau, astekonomia da. Enpresa bateratzeak meritua badu, zeresanik ez, hirugarren hiruilekoan erregistratutako 443 enpresak. Horretarako, 215 milioi mobilizatu dira. 2014-tik izandako baliorik handiena. Hirugarren hiruilekoan, Euskadiko merkataritza goraka doa, baina modu desberdinean, grafikoan ikusten den bezala. Ibilgailuen salmenta eta konponketa bere horretan darraikio. Eta inor atxekabetu nahi izan gabe, hitz egin dezagun kontsumo prezio ez. Urrian, 5% igo zen, energia produktuen garestitzeak, batez ere elektrizitatearenak, tasa hori 2008ko mailetara igo du, eta horrek zur eta lur uzten gaitu. Gabonetako atarian ez da garai honetarako aurrerapenik onena. Hurrengora arte!